Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak, Ur eta Lur saio honetara gaurkoan Oskozera etorri gara, Imotz bailarara, eta bertan badakizue Oskozen Intiak baduela bere inseminazio zentro bat, eta bertan alde batetik lehenbiziko atalean Maite Lasarterekin egonen gara, bera Nafarroko Latxa elkarteko Aslanako idazkaria dugu, eta berarekin ardi latxaren inguruan, inseminazio zentroren inguruan, eta nola ez, pixka bat zelan burutzen duten bertan kontatuko digu Maitek, eta ondotik, Intiaren atalean, gurekin Jose Mari Hernandorena albaiterua izanen da, berak bereziki esnearen inguruan egiten du lana, berak azalduko du zelan egiten duen, eta pixka bat, ze proiektu duten eskuartean kontatuko digu. Saioaren hasieran esan bezala gaurkoan ardi sektorearekin hasiko gara eta horretarako gurekin Maite Lasarte dugu. Badakizu bera Aslanako Nafarroko Latxa elkarteko idazkaria dugula. Eta Maite, hementxe gaude, Oskozen, aharien tartean, gero sartuko gara gaian pixka bat. Baina, hasteko behar bada gogoratuko du ez, azken aldian zurekin elkarrizketa egin genulikan, iristear zen, maiatzaren 15ean egin bartzen, gorritin egin bartzen, aharien enkante pollit edo erakargarri hori, ez egit lehenbiziko gauza behar bada igual balorazio bat egiten alduzu, nola joan zen eguna? Lehenengo balorazioa, ez dugu oraindik balorazio sakon bat egin, baina inpresio oso ona izan zen, egia esan da dena oso ongi atea zen. Eguraldi zoragarri izan zen, jende pila bat hurbildu zen, artzai pila bat ere bai, eta ezin dugu ez txarrik esan, oso ongi atea zen lehenengoa izateko, eta betiko beldurrak ez, salduko ginen, ez ginen salduko, aria gustukoak izango ziren ez, oso ongi atea zen bai. Zenbatxo ari ziren tixoten kantean saltzeko? 34 hariko ziren, oitatik 26 aurten jaioak eta 9 ziren zentrotatik honetatik eramanak. Eta, 23 hartzaik interesa aurkeztu zuten, hau da, tarjeta, subastako enkanteko tarjeta atera zuten, hori niretzat oso arrakastatsua da. Eta hoitatik, ja denak saldu ziren, Euskaditik ekarritako mutur beltza batzuk ez ezik, baina beste guzia, saldu genitun, batzuk gora jo zuten, esan da oso ongi atera zen. Bete ziren pixo bat helburuak, ez? Esaten aldugu, guztiz? Helburuan ikuste alde batetik genetika hartalde, Aslanatik kanpo dauden hartaldeetara ere zabaltzea gure hobekuntza, eta beste aldetik medioetan agertzea, latxaren zen lan egiten ari garen, ze garrantzia dauken latxak, eta egunkari askotan agertu zen, telebista askotan, eta hori, difusio hori, bai publiko guztiari, bai gure hartzaileei, lortu ginen bai. Ez da egite etorkizunari begira, ez da egite urtero egiten alden gauza bada, edo 2 urtetik, edo ikusiko da ez? Urtero egingo dela, azkenean, enkante hori edo subasta hori dator, gure hobekuntza programan orain genomika sartu dugu, eta horrek aukera hori zabaltzen digu, eta ongi atera denez, errepikatuko dela, seguru. Noiz, aztertu beharrekoa izango da, baina enkantea egongo dela, nik uste esan dezakegula, baietz. Orduan, hartzaile badakite ez, beste urrengo urteari begira, aukera hor dutela hari genetikoki hona hartzeko, eta zuek ere, latxa arrazaren kalitatea zabaltzeko ez? Hori da, hemen inseminazio zentroan gaude, gure hobekuntza batez ere inseminazioaren bitartez zabaltzen dugu hartaldeetara, baina badakigu ere gure hartaldeetatik ahari asko saltzen direla, Aslanatik kanpo dauden hartaldeetara, eta orduan, hau beste aukera bada, hobekuntza hori beste hartalde batzuetara zabaltzeko. Esan bezala Oskozen gaude ez, Intiako inseminazio zentroa dugu egoitza handi hau, eta azkenean Aslanak lotura handia du ez, zentro honekin, nahiz eta Intiakoa izan ez,
Zezagit ze harremana duzuen, ze lotura duzuen. Bai, azkenean, Aslana eta Intia nik beti esaten du komplementatu egiten garela, ez? Gu hartzaile elkarte bat gara eta batez ere hobekuntza, arlatxaren hobekuntzan edo mantenimenduan lan egiten dugu, eta hortik batez ere lan egiten dugu, hori esne kontrolean, inseminazioak eta egiten ditugu, eta Intia, lan egiten ditu batez ere aholkularitzan, gure hartaldeen aholkularitza orokorrean, sanitate aldetik, esnearen kalitateko aholkularitzan, formakuntzan, eta gero baditu finka ezberdinak, eta horietako bat hau da, ez? Orduan hemen Aslanako bazkidei dosiak prestatzen dizkigute, hori da ematen digun zerbitzue, bai. Hori da, azkenean hemen diren ahari guztia odanak, ez dakit berez Aslanana diren, Interena diren, zeinak izaten diren, edo... Bakoitza iruditzen zaigu gurea direla. Hartzaiai berea direla, niri Aslanakoa direla, eta Intia iruditzen zaigu Intiarena direla. Orduan denona dira, hau da. Guk ardiak inseminatzen ditugunean, ardi oberenei hazi oberena jartzen diogu, eta gu Aslanetik joaten gara hor jaio den arkume hori ikustea. Arkume hori hartzaiarena da, baina aita gurea da. Eta ona baldin bada, gustatzen bazaigu, hartzaia behartua dago guri ematea. Ordaindu egiten diogu, Intia eta Aslanaren artean, baina bera konpromesu hori dauke. Orduan, zeinena da, denona. Orduan, hemen ahari kopuru handi bat bada ez? Ez da egite zenbaiztasunak. 80 bat ahari daude hemen, latxakoak, eta gero, raza nabarrako ahariak ere hemen daude. Orduan, ze gertatzen da, hobekuntza, orain arte funtzionatu duen moduan, guk arkume horiek hartaldetatik biltzen ditugu, eta urte terdi dutela, hasten gara dosiak prestatzen. Ahari mota horri deitzen ditugu testaje. Badakigu pedigri honekoak direla, baina oraindik ez ditugu probatu, ez dakigu beraiek bereziki ze genetika duten. Orain genomikarekin, ziurtasun hobeagokin badakigu onak direla. Orduan, testajean jartzen dira, eta haien alabak umetu arte eta esnea eman arte, hemen esperan egoten dira. Hau da, 2 urtez, ahariak hemen daude hazia eman gabe. Eta bere alabek, esne asko ematen dutela, edo esne ona ematen dutela kalitatean, edo errapena dutela konprobatzen dugunean, orduan hasten gara hobetzaile bezala erabiltzen. Beraz, zentro honetan daude, gaur egun 15 ahari hobetzaile bezala, beste 40 bat ahari espera esaten dugun horietaik, eta beste 20 bat testajean jartzen ditugunak. Eta gero aurten jaioak. Horregatik daude hainbesteari, baina benetan urte bakoitzean 30 bat erabiltzen dira. Hori da, pixko daude eskalonatua, etorkizuneko remesa osatzeko, ez? Hori da, orain genomikarekin bai ere lortu duguna da, nola gazteagotik ADN-a aztertuz, ziurtasun gehiagorekin jakin dezakegu onak direla, testajean ditugun horiek, bigarren eta hirugarren urtean, onak baldin badira genomikarekin hasiko gara erabiltzen. Beren alabak izan arte itxoin gabe. Ze bestela gertatzen zaiguna da ere, ahari bat ona dela dakigu, 4-5 urte dituztela, eta 6 urtetik aurrera fertilidadea jetxe egiten da, beraz, hobetzaile bezala urte gutxiz erabiltzen dugu. Genomikarekin nahi duguna da hori den aurreratu, eta 3-4 urteko ahari horiek ere onak baldin badire erabiltzen hasi. Gero ja jubilatzen dituzu eta pasatzen dira hartaldeetara edo... Ez, aharia ona baldin bada hemen jubilatzen da, eta kentzen dugu fertilidade txarra dutelako orduan hori mataderitzara. Ardirik ezagutu gabe igual hilko dira asko, ez? Bai. Tristia. Orduan ardiak, anauten dire, ahariak hemen, eta ez dakit pixka bat nozbait solastu zinen ardi proiektuaren inguruan. Ez dakit ardi proiektu horrek ere zer lotura duen. Hori da, guretzako ardi proiektu oso garrantzitsua izan da. 4 urtez egon gara bertan lanean, eta hor lortu dugu genomika erabat implantatzea gure hobekuntza programan, eta horrek esaten dudana, hobekuntza hemendik aurrera azkarragoa izango dela, eta gorritikoen kantea ere genomikara sartzeagatik aukera eman digu ahari gazteak saltzea genetika ona dutela jakinda. Eta gero bestaldetik ere sortu dugu iparraldekoekin hartaldean izeneko erakunde bat, eta otsailean izan ginen lehenengo bilera beraiekin, proiektutik kanpo ere beraiekin lanean jarraitzeko, ez? Ze ardi proiektuan ere inseminazio batzuk elkartrukatzen genituen iparraldekoek eta guk, eta hartaldeko bilera hortan sortu zen hartzaien aldetik proposamena haziak ekarri beharrean handikona ahari batzuk ekartzea, eta hemendikara ahari batzuk eramatea, eta hori maiatzan izan da, eta ikusiko dituzu hemen,
pasaren astean etorri diren CDO, Centro Departamental de Lebaixobin, Ordinarbeko zentruko biari, baina hemen daude. Bai, eta bueno, beti ere jazuk Aslanaren barruan urte pilo bat lanean ez egite latxarra izugarri hobetzen ari da, ez egizu sartu zinenetik orain arte, ikusko benu emaitzak ez genetikoki bilakera handia izan du da ez? Bai, emaitzak hor daude, ez, hasieratik ona, 30 urte hobekuntzan egon da gero, bai, esan dezakegu esnea, ongi lan egin duena, bikoiztu egin dugula hartaldetan, eta hori gaina lortu dugu, latxa zer den, asko aldatu gabe, esan nahi dut, gauzak beti aldatzen dira, 30 urtetik atzera behiratzen badugu, den aldatzen da, ez, baina gaur egungo latxa jarraitzen du egokitzen, ditugun mendietara, ditugun ekoizpen sistemara, orduan, hori lortzea, eta aldi beren esne ekoizpena, bikoiztea, guretzako lorpen bada, ikuski. Bai, aipatu zu iparraldeko, elkarterekin, harremana dituzuela, hemengo latxa arraza, eta ezagit iparraldekoa nahi arreba dire, bera den, ze aldaketa den, edo nola... Hori beti izan daiteke, gure arraza latxa izena du, eta Pirinioetetik beste aldera Manex izena du, ez? Baina gu badakigu beti danik adibidez gure mutur beltza neguan hegoaldera joaten zela, eta gaur egun ere mendia konpartitzen dituztela. Beraz, ardiek mendia konpartitzen badituzte, ahariak hartalde bat eta beste gurutzaten dituzte, eta orduan, anai arreba direla esan genezake, genetikoki ere ardi proiektuan lan interesgarri bat egin zen, eta zenbat gen konpartitzen zituzten edo ezberdintasuna ikusita, ikusten da, konexio genetiko altua dagoela. Orduan, berdinak edo ezberdinak, nik beti esaten dut, segun ze fijatzen baza, ezberdintasunean fijatzen bazara ezberdina dira. Baina argazki bateak ikusten eta gero ikusiko ditugun ahari horiek edo besteak ikusten badituzu, oso zail da esatea latxa edo Manex den. Bai, eta beti ere Aslanak orduan lan izugarria, alde batetik latxa bertako arraza baten alde, eta baita ere badakigu elkartean duden hartzai guztiari eta elkartean ez direnei onura asko eman diezue, baina zuek elkarte bezala azkenean badakigu ez sektorea nola dagoen, lan polita eta baliagarriten duzu etorkizunerako ere, eta diru sarrera behar dire. Badakigu diru sarreretan laguntzak ezinbestekoa direla, bizirauteko, eta hor badire laguntza mota da batzuk, orain arte behar bada ematen zirenak, eta badirudi, urten ez dakigu ze gertatuko den, baina, pixka bat, alarma pizten duenak, ez? Bai, guretzat, garrantzitsua da hartzaia gure atzetik egotea eta instalatzen diren gazteak egia da Aslanan daudela, baina egia da ere olako hobekuntza programa batek eta Aslana bereziki, hilabetero esne kontrola egitea goaze eta horrek aurrekontu altua dauke. Gure babes handiena Nafar Gobernutik dator, diru laguntzen aldetik, egia da ere azkeneko 6-7 urteetan oso estankatua dagoela elkartari ematen digun diru laguntza, eta gastua badakigu nora joan diren, 5-6 urte hauetan. Eta gero hartzaien aldetik ere gu beti burrukatzen dugu, latxaren hobekuntza azkenean hartzai baten esku dagoela, eta hartzai horiek lan bat egiten dutela denon onurako den zerbaiterako, eta horrek ere diru laguntza bate izan beharko lukeela hartzai gehiago animatzeko eta aldi beran daudenei egiten duten lana baloratzeko. Hor, PDR-a, gaur egun definitzen ari den PDR-a, horrengo 6-7 urtetarako Nafar Gobernuk proposamen bat egin zuen gure hartzaiei diru laguntza bat emateko, baina, zailtasunak daude eta uste dugu, azkenean seguraski diru laguntza hori ez dela aterako edo ateratzen bada, pentsatzen genuena, baino askoz ere inporte txikiagoan. Hori guretzat, golpe bat izan da, guk horrekin kontatzen ginen, behintzen hurrengo 5 urtetarako, hor egotea ez, ezberdintasun hori, latxaren hobekuntzan lanean dagoen hartzai batean edo ez. Eta ikusiko da, gu jarraituko dugu burrukatzen, baina, ez dakit. Zertan geratuko den. Hemendikan dei bat egin, pixko bat laguntza hori beharrezkoa dela, eta nahi baldin badugu lehen sektoreak irautea Nafarroan, eta bertako produktuak izatea, horrelako laguntzak endu ezkero, nekez ez, jarraipen bat izango du behar den bezala. Maite, hementxe gaude, nozbait ere iritsi gara gure oskozera, eta zuri ere eskerrak eman beste behin zalpenak emateagatik eta aurrerago ere honen gara, mila esker. Zuei ere niri aukera emateagatik azalpenak emateko. Ongi izan. Eskerrik asko, agur. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea.
Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Intiaren atalean gaude, eta gurekin Jose Mari Hernandorena dugu, bera Intiako albaiterua. Eta, Jose Mari, halaxe da ez, Intiaren barruan, bazkenen, langile asko zaudete, zeu zaitu albaiteretako bat, eta ez dakit pixka bat zure kasuan Intiaren barruan ze alorrean edo ze sektorean egiten duzu lana? Ni esan duzun bezala albaiteroa naiz, daramazkila 30 urte lanean. Eta beti esneko kalitateen barruan sartuta, ez? Hor dago zerbizio bat, hor barrenen gaude 3 albaitero eta 2 tekniko horiek egiten dute makinan rebisioak, jazteko makinan rebisioak, eta egiten dugu lana bai behietan eta bai arditan, ez? Alde batetik daukegu behiek eta esne hori dago tratatu, UHT edo pasterizada, nahi duzun bezala, eta gero dago ardikoa, eta ardin esnea gehiena erabiltzen da egiteko gazta, eta orduan gazta da esne gordinakin. Orduan hor badire bakteria batzuk eta hori kontuatu behar dira bai, ez da behietan bezala, da dauket ezberdina batzuk. Hori da, azkenean abeltzain askok lan egiten dute, beraien diru sarrera garrantzitsuena da, esnea koiztea, ez? Esneko behien kasuan, esnea saltzen dute normalean industria bateri edo, eta ardien kasuan batzuk esne hori ere saltzen dute gaztandegi batera, eta beste batzuk beraiek elaboratzen dute, gazta bere egiten dute. Orduan, esnea da produktua, kalitatezko produktua, konsumitzaileok ere esnea edaten dugu, ez? Eta, ez egite zuen lana, guk nahi izaten dugu esnea, kalitateko izatea, zapore hona izatea, zuek zer da batipat, esnea begiratzen baldin bauzue, zer da begiratzen dena esnearen barruan? Esnea bete behar ditu normatiba bat, ez? Edo lege batzuk, orduan, da kalidad higieniko-sanitaria, gu hor gaude, sartutak. Gero baita ere, esnea bete behar ditu kalidad bat nutrizionala, eta kalidad bat organiptikoa da. Zabore hona, gustu hona, baina gure lana da higieniko-sanitaria, kalidad higieniko-sanitaria. Orduan, izango zen, bere hitzak dio bezala ez, higienikoki esne hon bat izatea, eta baita ere eritasunik gabe edo beharrez diren gauzak izan gabe, ez? Ez dakit, esne batean beste batzutan ere aditu izan dugu, esnea saltzen duena, beti ere prezio oinarri bat finkatzen dela, baina gero ere kalitatearen arabera egiten aldela ez, prima batzuk jaso edo kontrakoa edo penalizazio batzuk, ez? Gero segun ze kalidad dago, daude prima batzuk edo eskonta batzuk. Egia esan da, esne guzi edo gehiena, gehiena legeak eta dena betetzen du, oso ongi. Gure lana da aurreatzea, ez? Kontrolatu eta prebenitu arazoak azaldu baino lehen. Hori utzi behar da garbi, ez? Gure esneko hemengo esnea da seguridad total. Eta gu gaude hortako. Adibidez, bada bakteria bat, aureus. Igual, 2000-tik gora atzaltzen bada, problemak, atera daiteke. Igual, 5 egunekin, hor gaude. Jaten ga esplotaziora, begiratzen dugu igual arti guztik, eta jazta. Hori da, hala da. Orduan ez dakite kontrol hori, orduan esan duzu baduzuela baita ere zuen teknikari batzuk kontrola eramaten dutenak, ez? Ez dakit kontrol bat eramateko, zein izaten da prozedura, ze maiztasunakin egiten den? Oso garrantzitsua da, guretzat, muestrak, ez? Azkenen, bai gaztandigik eta bai zentraletxerak, hilabetero hartzen dituzten muestrak. Eta muestrak horiek, esneko muestrak horiek eramaten dira laboratorio batera. Eta gero, emaitza horiekin, informazio horrekin, azten gagu lanen. Orduan alde batetik daude rebisioak normalak, urtero egiten ditugu, eta gero daude rebisioak ikusten batzugu, igual, indikador bakarren bat, moitzen bada, gu joaten ikustea zergatik izan duen hori. Orduan, muestrak horiek, biltzen dira, baina badue lana, zeratik azkenen inberdi, alde batetik bildu. Gero, mantendu behar da hotza, orduan akabena de frio, eta gero aiatu behar da laboratoriora. Orduan hor galtzen da denboa, eta joaten da dirua, ez? Eta guain dago Bata Plus proiektu batekin, eta horrekin. Hori da. Muestra horrekin. Orduan, esan duzun bezala ez, proiektu berri batekin, ez egin berria den edo ez, baina buru belarri zaudete zentratu. Orduan, izena errepikatu mesedez berriz ere izena, eta zertan datza proiektu hori? Proiektu hori gaude sartutak 3 entitate, alde batetik dago el CSIC edo unibertsitatea,
beraiek egiten du hori koordinatu, eta gero gaude Intia, eta gero ebai dago zenetea. Gure kasuan, proiektuen helburua da, bai, sortu dispositibo bat de detección rápida de patógenos en leche. Hori da, bakteria batzuk ez dira gure gustokoak, ez dira honak, orduan egiten hori azkar detektatu. Baina, detektatzen du bertan, zen gaztantik bertan. Ez dut eraman beharrik muestra laboratorio batera. Orduan, hori da, hori nahi dugu alde batetik hori egin, eta hortoko berritugu muestrak. Zeinek biltzen ditu? Enakesa da enpresa bat, Nafarroko enpresa bat, eta beraiek biltzen dituzte hilabetero 75 muestra, gu joten gau muestra bile, eta eraman ditugu unibertsitatera. Unibertsitatean zer egiten du. Alde batetik begiratu metodo tradizionala, beti bezala, eta gero bai teknika berrikin. Eta gero emaitza horrekin, ikusten badugu zerbait erraroa, joten esplotaziora gauzak konpontzea edo laguntzea. Azkenen gune dugu bideratu bezainei lortzeko seguridad total. Orduan, alde batetik ardiesnean iten den proiektua da ez, ardiesnean bideratua, gordina delakoz, eta gero Bactoplus hitz horrek proiektuarenak bakteriagatik da? Bakteria plus, da gehiago, izena ala da oinarrita. Eta ze bakteria dire bat ipatula txarra direnak eta atzeman nahi direnak? Alde batez gau igual Aureus, Staphylococcus aureus, hori atatzen da errepeko minekin, errepeko mine badien mota batzuk eta teatzen da Aureus, eta gero da Listeria, ez? Egia esan da, aiga begiratzen, hilabetero, bigarren urtea, eta emaitzak die honak, ez gaukeu asko, neurrik ongi daude, zen nahi dut, eta hortatik pozik gaude. Gero daukeu helburu bat, nagusie, baina gero Intia batio beste helburu batzuk ez, gurek. Gu nahi dugu informazio horrekin jaki nola gauden Nafarroan bakteriako ikin ez, esnean. Eta ezagutzeko hobekio, eta gero gure lana hobetzeko. Gu dauzko protokolo batzuk, protokolo horiek die, hori da joten gara hospitazio batea, ikusten badugu zerbait erraroa, eta daukeu dena protokolizatu. Badakigu zein behar dugun. Baina proiektu honekin nahi dugu egiaztatu protokolo horiek dien egokiak edo ez. Badaki gu egokiak direla, baina... Hobetzen aldiren igual. Hoi da. Orduan, eta esan duzuen nakesaren bidez, orduan aztertzen den Bactoplus edo proiektu honetan bakarrik aztertzen duzuen nakesa industriaren barruan dagoen esnea, ez? Zatik ezin gara proiektu honetan aliatu ziri. Denak aiatzen duen muestrak, gaztandegi bat txiki hartzen du bere muestra, ematzen du, baina enakesakin daukegu erraistasuna, ez? Eta azkenean beraiek biltzen dute esne guzie, eta erraisa da lan egiteko, ez? Eta, gero aipatu zuere errapeko mina edo mamitis, ez? Beti behietan edo, beti handik aditu den eritasuna ezagunena beti izan da esnearei lotua mamitisa, ez? Gogoratuko du berez mamitisa, zer da berez mamitisa? Azkenen errapeko mina da infekzio bat, ez? Zartzen da bakteria bat errapen barruan, eta hor, sortzen da infekzio bat. Eta die mota batzuk, eta behieten eta arditan, gutxi gura bera, ez die desberdinak, baina egia esan da, arditan nola esne hori erabiltzen dugu egiteko gazta eta esne gordinarekin, badire bakteria batzuk, bai Aureus eta bai Listeria, diferentek, eta gure helburu desberdina da, behietan edo ardietan. Behietan azkenen eduguna da lortzea kalidadea, higieniko-sanitaria oso ona, eta gainera nahi dugu behiek oso gutxi tratatzea, eta hori da, azkenen ezin dugu lortu bakarrik kalidadea, gure dugu kalidadea, baina ingurumena inberdozu zaindu bai. Eta ezin duzu bat beste gabe ezin da ulertu. Danak eskuti doaz. Orduan hori ikusten dugu oso argi. Eta arditan, gainea dauki hori, esne gordina. Orduan esne gordinaekin inbar dugu patogeno batzuk hobekio kontrolatu, ez? Eta hor dauki Aureus eta dauki Listeria. Hori da. Eta hori da. Mamitisa esaten aldugu errapeko min hori
oen dela urte asko konparatuta ja oso kontrolatua dagoela, Bai. suposatzen dut errapeko Bai. minadun behia edo ardi baten esne ezin daitekela erabili, ez? Ez, normalean bereizten da, ardi edo behia tratatzen da eta ez nahi bereizten da. Bai, orain kontrolatu xamar. Bai, kontrolatu da, hori, bai. Zan daiteke igual brote batzuk, igual, guain udan, behietan, beti berokin sufritzen du pixko bat, ez? Berokin eta igual defensa jazten die pixko bat, eta orduan ikusten die brote batzuk, igual errapeko nio pixko bat geixeo. Igual alimentazioakin igual siloakin bai, ez? Silo txar batekin, behiek itxen pixko bat intoxikatu eta intoxikazio egiten du, azkenen defensa pixko bat jaztea eta gero infekzioan sartzen dira. Baina egia esan da, oso kontrolatu da, eta abertzainak aspaldi badakit ezin behar duen. Orduan zuen, albaiteruen ikuspegia da, oinarria beti ere prebentzioa, tratamentu alik eta gutxiena, eta aurreratu. Kontrolatu, antibiotiko gutxio irabili, eta jazta. Eta gero arditen hori da, ez? Patogenoko horiek, bakteriako horiek kontrolatu eta aurreatu, eta ezagutu gehiago. Eta gero proiektu honekin, pozik gaude, zertik azkenen, ilusioa badu, zertik azkenen lortzea, analizik itea bertan, hori da, merketasun alde batetik, eta guretzate azkartasuna, gure lana egiteko. Eta seguridade gehiago, ez? Guztintzat, ez bakarrik zuiate mazari bidez gazta bat erostea, hobekio, ez? Seguridade alimentaria asko gehiago, eta lasaitasun ematxizo, ez? Emaitza zuzenean ez egite proiektuak hasiera bat bazuen, bukera bat badu ere, edo nola izango da ibilbidea? Proiektu bukatuko da aurten, 2 urteko lana da, baina eskatu dugu igual luzatzea edo beste proiektu bat egitea honen buruz, ez azkenen zuazten za proiektu batekin eta gero segun ze gauzek ikusten dituzan joaten zalde bat edo bestea, ez? Eta bat ere gauzek interesgarrik zeitzeko, ez? Proiektu honekin. Albaiteru aldetikan edo teknikoen aldetikan ez egite Nafarroan zaudete zuek lanean, Intiaren barruan, beste herrialde edo beste erkidegoekin harremana duzuen, jarraitzen dugu txerera, esne sektorearen kasuan zure lanean. Antzekotasun badago erkidego desberdinetan, edo joan ezkero Frantzira, danak, hildo berdinetik lan ite dute, kalitate antzekoa da. Gutxi gora bera, gure harremana daukigu hemen ondoan, bai Gipuzkoan, bai Bizkaian, bai Arabane, bai albaiteroak gure lana bezala egiten du, eta azkenen harremana badu beraiekin, bai. Eta harremana eta gaina ona, ez? Aiga proiektu honekin eta beraiekin egin dugu hortaz, eta bestek egin badu beste gauz bat berdinean, esaten digute bai. Zer egin itxen eta azkenen lotura badau. Sartu eman bat, bai. Orduan, bukatzen joateko, ez, esaten aldugu lasai oten aldirela konsumitzaileak, ez, ziurtasun osoa badela, bai esneko behietan, bai gazna bat jaten dugu likan, kalitatea. Gure helburuk betetzen ditugu. Guan gaude, nahi dugu, merkeoa gauzek izatea edo azkarragoak izatea, baina dudik gabe, seguridadea bai. Suertatzen da ez, suertatzen da nozbait alarma konkretu bat, arrazoi arraro bategatik, baten dela ezikubi batean. Hori izan edo ikusten diela, begiratzen diela. Ez gauzu begiratzen ez diatatzen. Baina, normala da. Azkenen gure lana, bada gure lana, eta normala da bakarren matatatzea, baina, lasai. Zer dizut. Ongi da. Ongi, eskerrak eman, azalpen guztiak emategatik, eta azkenean zuek ere, Intiaren barruan gizarteren alde lan egiten duzue, kalitatearen alde, eta lehen sektoreak irau dezala ez urteetan horrela, ongi lan eginez. Eskerrik asko. Zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera. Kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia.